Orain ordor ditxo batean, saiatuko naiz, abar eta abiren inguruko zehaztapen handiagoak ematen. Batez be, erabakiak hartzeko eskola bakoitzari izango menizarion eskatzea. Egia da, zentratuko nazela batez be, kaba bat proiektuetan. Eta uste dudalako, momentu honetan praktikoagoa dela. Errezagoa eskatzeko eta praktikoagoa, bai? Vale. Bueno, lehenengo bako ekintza edo key action one esaten diogun hori, dago zentratuta lehen esan duan bezala, pertsonen mobilitatean. Eta bigarren gako ekintza, KABI edo key action two, dago erakunden arteko lankidetza proiektuetan. Zer esan nahi du horrek? KABAT proiektuak eskatzen dituela ikastetxe batek bakarrik, erakunde batek bakarrik, berak presentatzen du eta bera jasotzen du baiezkoa edo ezezkoa. Aldiz, KABI proiektuetan ikastetxe batek gestionatuko du, berak eskatzen du, baina konsorzio bat da. Hor, beste ikastetxekin batera, beste ikastetxen izenak jartzen dira, eta danak batera, denen izenean batek aurkezten du proiektua. Zer da, lehenko gako ekintzaren helburuetako bat zin da? Sare bat sortzea. Ez da, Europa mailan ikasle eta irakasleen artean elkarrekin lan egiteko sare bat sortzea. Eta sare profesionalek areagotzen joatea, ez? Lehen aipatu ditugunez gain. Bi modu daude KABAT bat eskatzeko, bi modu. Bat, bueno, ez dakit, niko goberatzen dut, lehenko aldiz K hauek entzutzen hasi nintzenean, eta badakit pixkat desesperantea dela berrientzat, baina beste batzuk aspertuko zarete, baina saiatu nahi zaztiro bate. Bale, orduan, K ekitasmoaren barruan, eskatu daitezke hiru gauza ez behar. Akreditazioa geritza dingo dugu horretaz, eta horrek daukan kodea da K120, bai? Eta gero, mobilidade proiektua ero dena. K121 baldin eta akreditatuta baldin bazaude, eta hor ez duzu ez eridatzi behar, gure proiektua onartuta dago, eta orduan gero tramitea oso erreza da, bakarrik jarri behar duzu gutxi gora bera, ze mobilidade zertarako nahi duzun egin, eta horrek bukatzen da prozesua. Eta bestea da, K122 antzekoa da, pixkan mardulagoa, eta oniritzia behar du, bai? K121 aurkeztu duzunean, behin akreditazio duzunean, finantziazioa ja badaukazu, eta badakizu badaukazula. Izan daiteke, poltsa horretan dagoen diruaren arabera eta den eskaeren arabera, pixkat gehiago edo pixkat gutxio ematea, baina bai jasoko duzu diru bat, zure ekintza horiek denak ez badira ere esatia handi bat aurrera eraman izateko. Aldiz, K122 eskatzen duzunean, etzauden ez akreditatuta, itxaron egin behar duzu jakin arte zure proiektua aurkeztu duzun proiektu hori onartua izan den edo ez, eta norainoko diru laguntza jasoko duen. Eta diru laguntza ere zehaztuta etorriko da, bai? Adibidez, esango dizuet, hori gertatu zitzaigun, eta hau esaten dut, beste inori ez gertatzeko, K121 bat eskatu genuenean, bueno, pero aurrera hau esan vale. Bueno, hemen dituzu ebiak ez da. K121 eskatzeko akreditazioa behar duzu, K122 eskatzeko ez duzu behar akreditaziorik. Lehenkoa, banakakoa ero partzuergoa, bueno, banakakoa dira gehienak, eta besteak ere bai, zeka batek ez dago garri berezi hori dauka, ez da? Banaka eskatzen dela, erakundeak berak eskatzen duela. Lehenko akreditatutako proiektu bat baldin bada, ez duzu justifikazioa idatzi behar. Aldiz, K122 eskatzerakoan akreditatuta ez dauden zentroek egin behar dute eskaera beti. Eta haien proiektua urtero da ebaluatuta. Bueno, aurkezten duten edozein proiektua ebaluatu izan da eta deialdi horretako kortea pasatu da. Bai? Gero, eskaera kopurua akreditatu gabeko akreditatuta dauden ikastetxeek urtean eskatu dezakete proiektu bat
baina hor gehitu ditzakete lehen gehitu ditzakete gero ikusiko ditugun ekintzen artean haiek nahi dituzten guztiak. Eta K2022, hau da, akreditatuta ez dauden ikastetxeek 2027-garen, 2026-2027 ikasturtea bukatu arte bakarrik eskatu ditzakete hiru proiektu. Bai? Atera ditzakete hiru proiektu. Hau da, ez da, ez da bat urteko. Bai? Eta akreditatutako ikastetxeek eskatu ditzakete nahi beste, printzipioz mobilitate, horrek ez du esan nahi dana finantziatuko zaizkiola. Esan nahi du, eskatu ditzakela, eta gero, akreditatutako ikastetxeen zat dagoen diru putxa horretatik, eskaeren erabera gehiago gutxiago finantziatuko zaio, eta baldin bada finantziatuta ez dagoen ikastetxe bat, asko jota, 30 mobilitate eskar ditzake proiektu bakoitzeko. Hau da, mugitu ditzake 30 pertsona. Bale, importante da jakitea, eskatzen dugunean ikasleentzat mugikortasun bat, ikasleentzako ikasleekin doazen laguntzaileak esango nuke ez direla sartzen 30 horien artean. Bai? Orduan, ikasleekin bada, ikasleak mugitzen diren bakoitzean, lehen hezkuntzan behintzat hezkuntza sailak ez du uste ikasle bat baino gehiago mugitzea irakaste bakarrarekin, hortaz gure kasuan beti bi joan behar gara. Bai? Derrigorrezkoa da gure legediak horrela diolako. Eta horiek ez ditugu kontatzen 30 horien artean. Bale. Bueno, zer den K1 proiektuetan finantziatzen dena? Esaten dugunean mugikortasunak zer mugikortasun mota finantziatzen dira. Ba, job shadowingak finantziatzen dira. Hau da, beste herrialde bateko ikastetxe batetara joan eta gela batean sartzea, edo gela baten baino gehiagotan, behaketa egitera. Behaketa pasiboa ez, behaketa aktibo bat, pertsona horrek hartu dezake parte klase horietan. Baina ez da berea izango, klasenetan ematen den edukiaren edo baratzen diren kompetentzien edo bueno, eskintzen denaren ardura, bai? Bere printzipioz bere lana delako behaketaren bidez ikastera. Eta iraupena mugikortasunaren iraupena izan daiteke 2 eta 60 egun arteko, egunen artekoa. Irakasletza egonaldiak hemen ezberdina da. Kasu honetan ja da beste ikastetxe batetara noa, baina ni naiz tokatzen zaidan klase horretako arduraduna. Klaseak ematen ditut nik. Bai? Job shadowingean denean bakarrik joan eta behaketa bat egin eta parte hartu irakaslea garelako, beste aia ardura hartzen dut eta noa klaseak ematera beste Europako beste ikastetxe batetara. Egonaldi horiek izan daitezke 2 egun eta urtebeteko artekoa, bai? Eta gero ikastaroak eta formazioa. Ikastaroak eta formazioa 2 egun eta 30 egun bitartekoak izan daitezke, kontratatzen diren formazio horiek, kontutan eduki behar da formazioa eskaintzen duen erakundeak homologatuta egon behar dela Erasmus Plus egitasmoagatik, ezin dugu edozein ikastaro kontratatu, bai? Bueno, erreza da jakitea. Lehen orain European School Gatewaya ez dago, nago segundu azalduko zizuen Jose Rak. Eta orduan, plataforma berrian, posible da topatzea zeintzuk diren erakunde horiek, ez da? Homologatuta dauden erakunde horiek. Bai, gertatzen da, eurekin esten dute ikastetxe batetik, ikastaro bat egitera goazenean, ez joatea pertsona bat baino gehiago ikastaro bera egitera. Ikastaro bera egitera baldin badoaz ikastetxeko pertsona bat baino gehiago, justifikatu egin behar da. Arrazoi batzuk egon behar dira, erabaki hori hartzeko. Bai? Eta fondoak justifikatzerakoan eta baita proiektua eskatzerakoan. Bueno, pues esango dizuet, batutan gogorra da, esperientzia oso polita da bakarre jutea, zero duan espabilo itxezara eta jentea esautu behar duzu, bai ala bai, baina batzu du garatzen egiten dute horako egoera batean, bueno, pues posible da, enpresa batea, pero akademia batea, batek
eskaintzen baldin badu, baldin baditu, denboraldi berean interesatzen zaizkigu ikastaro bat baino gehiago, ba, ikastetxeko bi pertsona bako bidaltzea, bai? Ba, daitezke elkarrekin, eta gero, bat egongo da egunez ikastaro batean, eta bestea beste ikastaroan. Baina, denbora libre horretan, pues, elkarrekin egon daitezke. Bale, hor ez dira sartzen konferentziak, itzaldiak eta horrelakoak. Hoiek, hoietara bateko, finantziaziorik ez dago. Bai, izan bat daia ikastaro bat, eta gainera, haiek homologatu dute, entitate batek eskaintzen duen ikastaroa. Gero, ikasle hori irakasleen mugikortasuna ari gara hor goian, eh? Ikasleen mugikortasun ekintzak dira ezberdinak. Talde mugikortasuna da gure ikasle talde batekin kanpora goazenean. Izan behar dira gutxinez bi ikasle taldea izan behar da. Eta joan behar gara eskola batera zerbaitetara lotuta dagoena gure asmoekin edo gure interesekin, bai? Bita hogeita hamar egun bitartekoak izan daitezke eta beti laguntza daramate, bai? Irakasle batzu joaten dira haiekin. Hoiek dira normal, adibidez, lehen hezkuntzan horrelakoak dira egiten diren guztiak. Baina ia bigarren hezkuntzan egin daitezke banakako egonaldi laburrak edo egonaldi luzeak, bai? Kasu honetan, gure ikasleak joango liake ikasle kanpoko instituto batetara. Bai? Eta han egongo liateke, pues, ekiz denbora. Hor, gertatzen dena da, prestaketa eskatu behar da, finantziazioa, prestaketa ekintza bat egiteko ere, horrelako zerbait pentsatzen baduzu. Imaginatu, zuen ikasle bat, bidali behar duzuela beste herrialde batetara, hilabeterako. Hombre, normala danez, kontaktu bat duki behar duzu ikastetxe horrekin, ezagutu behar duzu ikastetxe, aki behar duzu nola bidaltzen duzu, ez? Beste beste guraso ez da, bai berik ere estetela gomagoa. Eta, finantziatzen dira, horre prestakuntza ekintza. Hau da, irakasleak antez aurretik joatea, komunikazio bat sortzea, elkarlan bat egitea eta gero bueltatzea. Baina eskatu beharra dago, bai? Betetzerakoan galde inprimakia jarri egin behar da akziones preparatorias ero egin behar direla. Bai? Zer espada eskatzen, jo ez dote finantzatu. Hori, adibidez, ikastaroak eta formazioan, hori nahi nuen esan, guri gertatu zitzaigun, ikastaroak jarri genituela, baina ez genuela jarri inongo aurreko lanik egingo zenik. Bai? Eta hori dela eta finantziazioa murriztu zitzaigun. Bueno, batzuk ulertuko duzu eta beste batzuk berriak zareten dutza, saiagoa da, bai? Hori da, gero, eskatzen du beti formazio ekintzak eta besteak egiten ditugunean, ze erakundetara joango zaran zehaztea, baina da aproximo bat. Hau da, non egingo duzu gure nahi dugu, ez dakiz ze ikastaro egin, ez dakiz ze topita. Zuk zehazten duzu ja, enpresa horren, PIN number, eta orain ere horren aldatu den izena, baina bere identifikadorea gehitzen duzu zure eskaera. Baina, danadalakoagatik, ezin baldin bazarete erakunde horretara joan, edo ikastaro horretara joan, ez da gertatzen ezer. Behin finantziazioa lortuta duzunean, justifikatzen baduzu, beste bat egin duzula, inork ez du ezer esango. Bai? Hori ere garrantzitsua da. Osa, ez pentsau, eskaera horretan, adibidez, formazio bat eskatzen duzuenean, jartzen duzuen hori guztiz loteslea dela. Ez da, izan daiteke, erakunde horrek dagoeneko ikastaro hori ez eskaintzea. Izan daiteke, ba, adibidez, guri pandemiak ingertatu zitzaigu, ba, erakunde batek guk jarritako erakundea esatea ez guk bi urtetan ez dugu ikastaro bat ere eskainiko. Orduan mugitu behar zara, inork ez du ezeak esaten horregatik. Bai tematika justifikatzen duena zure formazio hori mantendu behar da. Hori bai ez. Ezin gara izan da, ni formatuko naiz ODS-etan, bai? Eta batean okurritu zait, ba, ez dakit makramea egitera nola, pozuz. Bai? Baina zentzuzkoak diren gauzak egiteko ez da gara zuen. Eta, zerbait, bituetan? Bai, bituetan.
Finantziazioa emango zaizu, segun ze herrialdetara eskatu duzun kilometrajea eta bizitza kalitatearen arabera. Horren batik emango zaizu dirua, bai? Oda, zuek kargatzen badut, bat duzuea aldatu nahi duzuena, hori gaia mantenduz eta justifikatuz, baina pentsatu gehiago ez zaizuela emango. Oza, zaudetela zera horretan, iriste horretan edo kilometraje horretan. Kilometrajea badera garrantzitsua, zergatik. Eta egun kopurua ere. Zuk eskatzen duzu ikastaroa eta eskatzen duzu egun kopuru bat, ez? Formaziorako. Zer letazen da? Aldatzen duzu. Kilometrajea gehiago ez dizute emango. Bai? Hor badaude zati batzuk, osea, parametro batzuk, eta zuk eskatu duzunarentzako emango dizute. Eta gero, formazio eguneko ematen dute ikastaroa ordaintzeko diru bat, eta ematen dute, emanuten zinorako ero, beste diru bat, ezta? Ba, zuke erabaki baduzu, zuk jarri baduzuan, hiru eguneko ikastaroa egingo duzula, zaguri hori erotetut zegoen. Hiru eguneko ikastaro bat egingo duzula, eta bat batean, bostera bazpaz, bi egun horietarako finantziazioa ez dizute ematen. Hau da, zure finantziazioa topea da, proiektu eskatu duzunean, egokitu zaizuna. Hortik gora ezin da. Bale. Eta, gero, banatako egonaldo, laburra ero luzea hori esplikatu dugu. Eta gero beste ekintza bat. Badago aukera ere, aditu bat ikastetxean jasotzeko. Bai? Eta horri, ordainketa bat egiteko. Ba, formazio bat eman dezan, edo dana darakoa, bai? Gero, praktiketako, gero lehenengo aldiz, lanean hasten diren irakasleak ere ekar ditzakezu eskolara lanera. Hortako ere finantziazioa dago. Horrek topatzen dira danak lehen adiz, osea, errezagoa da aurkitzea pertsona horiek lehen adierazi dizuen atari horretan, ez dago atari horretan. Eta gero lehen adierazi dudana. Aurrekoak, aurreko guztiak aurrera eramateko prestaketa ekintza horiek. Bai, horrekin ezin gara astu, prestaketa ekintzarekin. Ze horiek badute finantziazio bat, ez dela galdu egiten dena. Eta zehaztu ezkero, jasotzen da, ekintza onartua bada, prestaketa ere normalean. Bale. Ez, hori dira oso da. Atzera gondi. Ez, hori dira. Bueno, orduan ja akreditazioa. Bueno, pues akreditazioak, lehen idatxek asartu duen bezala, akreditazioak ematen duena da, aukera, behin akreditazioa lortzen duzunean, jakiteko 2027 finantziazioa izango duzula zure proiektuak aurrera eramateko. Bai? Eta hori garrantzitsua da, zesta urtero pentsatu behar, onartuko dute, bezpeten onartuko. Posible da aurre esperientziarik gabe eskatzea, akreditazioa, egia da ere puntuatzen duela aurretik egindako proiektuen puntuatzen duela. Akreditazioa K bat erako da, bian. K bat erako da. Bak, esango nuke baiet ez da. K bat. Bai. Martxan galdenak ere, galdetzen du, aurrekoan betezen dutenean bezala, ezer proiektutan zaudeten, eta antxe jartzen duzu. Hori da. Baina honek eskatzen du osa oso importantea, eta niretzako horregaitik da akreditazioa osa berazgarria. Epe ertainerako proiektu bat diseinatu eta gauzatzea baimentzen duela. Ikusi ikastetxea, ezagutzen duzun zure ikastetxea. Nolakoan nahi duzun irudikatu? Eta hor, ja, maila ertain batean, ez da, pues ja, 27 ez da, ja. Eta diseinatzea proiektua horra iristeko. Eta jakitea, zuk nahi duzun hori, eskola hori, gauzatzeko finantziazioa izango duzula. Eta hori importantea da, ez da? Ze batzuetan erasuz proiektuekin, bueno, diru asko dago, eta ba, zentzu gabe ere eskatzen dira, ez? Nik ere egin dut hori, norbait kontaktatzen dut zurekin eta esaten dizu, behitu nik badaukat proiektu bat, ka biekin hori dira zerai. Badaukat proiektu bat hola, eta zer hitz ez zaizu eskatzen balin badugu, ez da bizarra, ez da, bale, eskatu. Eta igual da,
ingurugiroaren zaintzaren inguruan, eta handik urte betera, hori bukatu gabe beste bat etortzen da, eta esaten dizu, behitu, ingurugiroaren ende. Eta berriro zaude berdina egiten. Edo, nire eskolan oso garrantzitsua da, edo guretzat oso garrantzitsua da, familien partaidetza. Eta nahi dugu aztertu nola gutzatuko dugu familien partaidetza, edo beste dozein gai, ezta? Ero inklusioa, ero ikasle etorkinek nola ikastu duten hizkuntza, o nola lagutu diren, hori da garrantzitsua gure ikastetxearentzat, ze ikastetxe guztiak gara ezberdina. Baina orduan, eske badakizu zer digitalizazioa supermodan dago. Ta orduan guk eskatuko dugu digitalizazioko proiektu bat, zeitzik ez horan finantziazioa errezago lotuko dugu. Ja, baina zure ikastetxeari interesatzen zaio. Orduan, akreditazio proiektua idazteak ekartzen duena da hausnarketa bat. Ze ikastetxe, nahi dugun, zelakoa nahi dugun izatea gure eskola, epe bat jartzea horretarako, eta jakitea finantziazioa jasoko duzula zure plan hori aurrera eramateko. Plana aldatu daiteke bitarte horretan, ze helburu batzuk lortu ditzakezu eta jarri ditzakezu berria. Baina behintzat, begira epeluzerako edo epertainerako begira da hori jartzen derrigortzen zaitu, errealitatetik abiatuta. Eta hori, nik uste dut aukera bat dela ikastetzen da. Bale, finantziazio hori ezarri, estrategia propio bat, gero, nazioarteko lankidetza berria aurkitzea proiektu berriak urtero idatzi behar gabe. Eta ikastirakaste prozesua hobetzea, noski, eskola, pero institutua baldin bagara, gure helburua ikasleak dira, ez? Osea, guk nahi duguna da, gure ikasleak ahalik eta gehien ikastea, ahalik eta gure duen egotea. Orduan, behin egiten dugunean ja, proiektzio hori nolako eskola nahi dugun, ba, logikoena izango litzateke ardatza ahi izatea, ez da? Ahi eskaintzen diogona. Bale, helburu orokorra eta akreditazioarena, izango litzateke, inklusioa, anistasuna, tolerantzia eta parte arte demokratikoaren baloreak sustatzea. Europako ondare komun hori zertzea, esalantzea, baina anistasuna beti kontutan eukitza. Eta, nazioarteko sarean profesionalak bultzatzea. Bai? Horrek izango liratik helburuak ikusten duzuen ere kontatu dizuenarekin ba, errepikatzen direla gauza hauek eten gabe, ez da? Bale. Bale, eta garape eta helburu zehatzetan ere hori gertatzen da. Pues, zer nahi dugu? Ikaskuntza irakaskuntza prozesuaren kalitatea hobetzea. Zertarako, gure ikasle etorkizunean beharko dituzte kompetentzia horiek garatu bat izateko. Pero garatzen laguntzeko. Bai? Eta horretarako, erabiltzen dira kasuetan, garapen profesionala, formazioa, irakasleena, teknologia berrien jartzen du hor, baina ja ez da teknologia berririk. Badaude, baina ez dira eskola erabiltzen dituguna behiena, baina ja zarrak dira. Ordua, bai, baina teknologia txertatzea modu esanguratsu batean, gure ikaste irakaste prozesuetan, eta metodologia berritzaileak martxan jartzea gure ikastetxetan. Ez pasatzeko bestean ez baizela bidean. Hizkuntzen irakaskuntzan eta ikaskuntzan indarra jartzen du, bai? Eta gainera, praktika honen trukea. Hori ere garrantzitsua da. Eta beste aldi batetik, pues, laguntzea, Europea hizkuntza esparru hori sortzen, bai? Listo. Vale. Eta gero ja bukatzeko, kooperazioko lankidetza proiektuak ditugu, horrek dira KABI. Tambi modu daute, bat da lankidetza proiektu laburrak, eta beste bat da lankidetza elkarteak. Lankidetza elkartek, pasatuko duzu mesedez. Bueno, gero izango duzu egiago, azkar bukatuko duzu. Lankidetza elkartea egiten dugunean gutxienez behar dira hiru herrialdetako hiru ikastetxe ezberdin, herrialde bakoitzeko bat, bai? Hiru herrialde horietako bakoitzeko bat. Eta aldiz, eskola txikiko, osea, denbora txikirako ero txik, ez,
Jesus, zango dut, ja esan dira sumoztu gara dela, nero dut daiz. txikiagoak diren elkarte horietan, behar dira gutxienez, bi herrialdetako ikastetxe bana. Gero, elkarteetan praktika berritzaileen garapena, transferentzia edo implementazioa da garrantzitsuena. Orduan, hor diru askoz gehiago dago, baina orain ere produktu bat egin behar du. Produktu bat. Ikastetxe guztien artean, ez da nahikoa praktika honen trukapeta bat egitearekin. Baizik eta proiektuaren bukaeran ekoizpen bat egon behar da. Bai? Adibidez, lehen egon dira horokietakoa, momentu honetan, nahiz akreditazioa izan, kabi bat badute, aparte eskatutakoa, eta ari dira, kurrikulum bat sortzen, kanpo espazioen erabilera, programazio bat, kanpo espazioen erabilera esan guratxua, aliratuko duena, aurre eskuntzan eta lehen eskuntzako lehenengo zikloan. Bai? Baina ja, behar da zerbait ekoiztu, zure bazkidekin batean. Bestean, guazen ikustera, Erasmusen elkar ezagutuko dugu, joango gara gure saletxua osatzen, askozaz apalagoa da, nahizta zerbait ekoiztu behar. Bankidetza elkarteak dute iraupena 12-16 hilabete bitartekoa, besteak 6-24 hilabete bitartekoa. Eta ikusten duzue, diru kopurua oso ezberdina dela, Bai? Ba, lankidetza elkarteak badago eskatzea 120.000, 240.000 eta 300 eta 360.000 euro bitartean urteko 120.000 euro, bai? Eta aldiz, horrek ez dira ikastetxe batentzat, dira konsortzioan parte hartzen duten ikastetxe guztien artean banatzeko. Hor bai koordinatzaileak beti jasotzen du gestio gastotarako beste dobrea. Eta elkarte txikietarako 30.000, 60.000 euro bitartean, bai? Dotazioa ezberdina. Ekintzak, egin daitezkeen ekintzak. Ba, proiektuak kudeatzeko jarduerak horreztatu daitezke, ezta? Bilera, gaira egatean, egin zirenan reuniones transnacionales. Proiektu hauetan horrek ere eskatu daitezke, bai? Bilduko gara, pixkat ikusteko gure zera nola doan. Proiektua gauzatzeko jarduerak ere, ba, praktikak tukatzeko, emaitza garatzeko, ze claro, dana online, bai, online dauz asko egin ditzakegu, baina gero, guk benetan ekoiztu egin behar dugu zerbait, eta hori amankomunean jartzeko momentu batzutan elkarrekin egotea ere importantea da. Eta, hamen dituzue, holako proiektuetan lehen esten dien gaiak. Horre dia punto gehiago lortzen dutenak. Bai, inklusioa eta niztasuna, ingurumena, eraldaketa digitala, balio komuna, konpromiso eta parte hartze zibikoa, ikasteko desabantaiak eta eskola goizuztearen aurkako zerbait planteatzea, irakasle eta zuzendaritza taldeei laguntzea, oinarrizko konpetentzien garapena, irakaskuntzaren eta hizkuntza ikaskuntzaren ikuspegi globala, STEM eta STEA, eta aurrezkuntza. Aurrezkuntzakoek hartu dezakete parte, honetan, bai? Eta honekin ja bukatu dut, benetan.